lanaren ondotik Ainoa, Sara, Urdazubi eta Zugarramurdiko herritarrek Mailen tragedia pastorala eskaini dute asteburu honetan. Larunbatean eta baita igandean ere 500 pertsonek ikusi dute 100 bat herritar biltzen dituen ikusgarri ederrau Zugarramurdiko leizeetan. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioa bankatik agurtzen dugu. Sare eta Ibarreko pastorala hitz egiteaz gain, Aludeko ate irekierak ere aipagai izango ditugu gaurko saioan. Ongi etorri! Aldudeko Ibarrak bere ateak ireki ditu asteburu honetan. Ostiralean Ibarrean martxan jarri dituzten enpresa berrien ateak ireki ondotik larunbatean kabalen feria iragantzen eta igandean berriz hainbat animazio proposatu dituzte duela 4 urte antolatzen ez den hitzordua agurtzeko. Tipi hasi zen, ordean muntatu zutenak hori zen zinez helburua zen Ibarraren idekitzea, zeren eta etzen gaur egun mezen bat ezagutua eta erakustea pixka bat nola bizi zen jendea hemen, gastronomia, eskulanak, laborantza, nolakoa den hemen, hori zen helburua eta beti hori da, baina egia orai fama hartu duela eta jendea heldu dela aldi guziz. Ekoizle eta herritarrentzat ezinbesteko hitzordua bilakatu dira ate irekiak. Ekoizpenak ezagutara azteko eta jende ikus dezaten nola egiren lanean eta zer egiten dugun eta zerek bizia azten gitin. Lan interesanta da eta jendek ilan eta jendek esplikatzeko kalitatezko ekoizpenak, kalitatezkoak eta fier gira kalitatezko ekoizpenen egiteaz. Ate irekiak importantak dira. Lehenik guretako ore bat bezala da, lehenik kabalak ikustea inberze, plazaratiak eta jendearen interesa kabalen ikusteko eta gure laborantzari interesatzeko ere eta gero aldi berean guk baliatzen dugun mementoa gure mozkinen saltzeko. Honiz gauza ikusten dute eta ikasten dute honiz gauza, jendean nola bizi den egiten duten, hori haunizta. Gaztenak hori aurrak usten duzu, honiz gauza erbeatzen dute. Aurten hainbat berritasun proposatu ditu programan AIBA elkarteak. Horien artean erresimenta txapelketa. Bentsatzen gira pixkat aldi guziz behikuntzen asmatzeaz, eta bestenaz programa beti berdintxea da. Eta horten behikuntzak horik ziren, erregimentale jaketa, pixkat berezia da, egingarria zen, hemen denak egiten dituzte erregimentak etxetan. Eta gero behikuntza ondia ere zen neskak ahaztea eskuz, atzo, ibiagoitz egunarekin, beraz eskuz izan dira hemen goioko behian. Eta biziki poita zen, jendeak biziki estimatu du. Ohikoak bilakatu diren ofizio zaharren erakusketak ere bere lekua ukandute. Adibidez, gasna aspaldi nola egiten zen erakusten ibili dira Alduden. Ardiek mendian atxiketzen zuzten, etxoletan bildu, eta gero deitzi, eta gero esnia epela iziten baitzen segido berotzen zarri berez pixkat geixo, eta gero zarri prezula. Harzen utzi, eta gero artiaz hilaik, nahasi untxa, eta gero pasta bezala bildu, eta zarri molde baten barnean. Eta gero haren barnean untxatinkatzen zarri, eta untxatinkatia zelaik, gero atxian untxa ostia zelaik, brasan asialain ongi egiteko kontserbatzeko, brasan pixka eta pintiarkatu. Belaunaldi jaso eta transmititzen den jakintza da aspaldiko egin moldea. Usatia gira lehengo sisteman etxean generazionatetik berzera. Gero ez da, badira onak orai ere, bada sistema guzietak. Ez du berdin egiten semiak, ez baitu igualek hasi. Benen kusia du nola egiten duten. Aurtengo edizioa arrakastatsua izan dela nabarmendu du AIBA elkarteak. Egia ezan, aurten usaien baino pixkat zailago denen behiz lekuan ezartzea. Baina gogotzik egin du eta plazer egiten du, zenta zinez jendea etorri da. Aurtengo edizioa bukatu eta hemendik 2 urtera antolatuko duten ekimenari pentsatzen hasia da AIBA elkartea. Eusko Ikaskuntzak eta Euskal Konfederazioak antolatuta Euskal Herri osoko eragileak elkartu dira Kanbon Euskal Hezkuntza Sistemaren inguruan gogoetatzeko. Hezkuntza sistemako eragileak, guraso elkarteak eta gizarte zibileko aktoreak elkartu dira Euskal Herriko hezkuntza sistemaren etorkizuneko agertoki desiragarriak eta lehentasunak elkarrekin identifikatzeko.
Sinismena da gainera, behar dugula osotasuneko marko bat. Elkarri laguntzeko, elkarri babesteko, eta denon artean partekatzen dugun hori lotzeko euskal hezkuntza bat norantza jo behar duen identifikatzeko eta bidea irekitzeko. Gure helburua da behar hezkuntza sistema bat singulajean deklinatzea, eta horrek ilusio handia ematen digu. Halaber, Euskal Autonomia Erkidegoan marrazten ari diren legean iparraldea ere kontuan hartzeko beharra azpimarratu dute. EAen lege bat ari dira ontzen, eta nik uste dut Euskal Herriko ikuspegia izan behar duela lege horrek, eta Euskara ere zentroan izan behar dela, han hartuko diren erabaki guziek eragina izango dutelako hemen. Kanbon elkartu ondotik Nafarroan bat eginen dute datorren astean herri gogoetari segida bat emateko. Zugarramurdiko leizeak txikiak gelditu dira Maieren tragedia pastorala errezibitzeko. Larunbatean eta baita igandean ere 500 pertsonek ikusi ahal izan dute Ainoa, Sara, Urdazubi eta Zugarramurdiko herritarrek eskainitako pastorala. Euskal Herri osotik etorritako jendea hurbildu da Sare eta Ibarreko 100 herritarrek antolatutako mugaz gaindiko pastoralaz gozatzera. Pastorala aurrekoan ere beste batean egon ginen ere bai, egin zenean Txalarren, eta aurten tokatzen da. Interesgarri darako eta badu familia hilo bat partzea hartzen du eta lagun batzuk ere, musikariak. Publikoaren artean ere muskilitik etorritako herritarrak zeuden. Siberotarrek ez dutelako galduna izan ere hitzordu hau. Pastorala eginik da jenten biltzeko eta kulturan biziazteko, beraz poza, kontent, bestetan egiten balimada. Tortzen gira sustengatzeko eta huk jinien bezala guke henjeiaen ikusteko. Maieren tragedia pastorala ezoiko pastorala da fikzio bat ardatz duelako, aurrek parte hartzen dutelako eta animaliak agertzen direlako. Lehen adikoz egiten dut pastoral bat, nun ere badiren animaleak. Eta Madi sartzen da animale munduan, eta hor, pixka bat zailago zen dena behar da asmatu, ez da etzen behar jantziak izan ditin bakizu ihontegietan bezala, dena mozorotuak eta bar. Orduan behar zen eman zerbait pentsatu jendeari emaiteko pentsaraztea nor zen animale hori. Aurrek importantzia handia daukate pastoraluntan, zenta lehen jelkaldia azten baita aurrekin. Hola, eskolan eta entzuten kontalari batzuen gandik historio bat, ipuin bat, eta entzuten dute haien mundua, aurren mundua alaxe delako, eta bukatzen da 16. jelkaldia baita ere aurrekin, bere konklusioak edo ondorioak ateratzen. Maili bezain sujetak izanen direla aurrak. Lehenengo bi emanaldiak Zugarramurdiko leizeetan eman dituzte eta lekuaren garrantzia azpimarratu nahi izan du idazleak. Nafar edo iparraldeko edo lapurtar guzientako leze hauek bereziak dira, ze historia daukaten gibelean, ze suposatu izan duten gure bizitzean, orokorrean, Nafarroa erreinuan eta hola. Sare eta Ibarreko pastorala mugaz gaindi egiten den lehen pastorala da. Bikaina da, bikaina. Nahi du egan hemen ez dela mugarik eta ni gelitu naiz bizik kontent hori senditzez. Nik eganen nuke aski eta aski naturalki. Segidan, jada ezagutzen ginen, bai Sara, Zugarramurdi, Urdazubi eta Ainoko jenden artean azkenean. Sara, Ainoa, Urdazubi eta Zugarramurdiko herritarrek hurrengo asteburuan pastorala eskainiko dute berriz ere Saran. Ikusentzuleok Maieren tragedia pastoralaren irudiekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!